Bueno, nik esango nuke, bueno, maiatzaren lehenaren kontestu honetan, ezkerrak munduan eta baita Euskal Herrian dagoen ezker independentistak ere merezi duela pausatuki munduari so egitea. Zen eta bizi gera jendarte mota batean, nun kapitalismoak abiaduran oinarritzen ditu gauzak gehienak, ez? Gauzak segituan egiten dira, segituan egin behar dira, egunean egin behar dira, eta uste dut ezkerrak behar dula pausatu pixka bat bere ikuspegia eta esan, bueno, egunero gauza asko gertatzen dira, baina badira gauza batzuk estrukturala direnak egunero pasatzen direnak, ez? Batzutan oharkabean. Nik beti esate dut eta askotan errepikatu dut, uste dut merezi dula so egitea munduari pausa horrekin, ez? Eta orduan, bueno, ikusten duguna da, badirela aldaketa batzuk sekulan egon ez direnak kakotxen artean gizateriaren historia honetan, ez? Lehenengoa da, lehen aldikotz gure produzio sistemak eta konsumo sistemak arriskuan jartzen ari direla bizitza planetan. Aldaketa ekologikoa, aldaketa klimatikoa, eta ba. Hau ez da tontakeri bat, hau gertatzen ari den gauza bada. Eta beraz, horrek esan nahi du, unibersoari erreparatuta mirari bat baldin bada bizitza egotea, gu bizitza hori arriskuan jartzen ari garela gure eredu produktibo, ekonomiko eta konsumo ereduagatik. Eta hori da lehen aldiz gertatzen ari dena. Gizakiak arriskuan jartzen ari da bizitza momentu honetan planetan. Bigarrenik, gertatzen ari da ere lehen aldiz, ba, sekulan gertatu ez den fenomeno bat, eta da gertaraitek eta gertatuko da atozen urteetan, Txina izango dela potentzia hegemoniko ekonomikoa, eta aldiz estatu batuarrak izango direla oraindik potentzia hegemoniko militarra. Hori sekulan ez da gertatu, beti parean joan dira, potentzia ekonomiko hegemoniko militarra zena, normalean beti izan du da potentzia hegemoniko ekonomikoa. Eta hirugarren faktore bat gertatzen ari da, beste batzutan ere gertatu da, historian zehar, eta da, momentu honetan, klase ertainak, niretzat direla klase autoperzibitu bat, bere garaian soziologo jankiek inventatutako klase bat, beraientzat zaila zelako bi klasetan nolabait ere erdibitzea jendartea, ba, klase ertainan niretzat autoperzibitu bat den klase bat da, beti ere bere ADN kulturalean eta bizitza ADN-ean gauza bat oso argi duena, eta da, bueno, bizitza ulertzen du, hitz egiten dut termino orokorretan. Metaforikoki eskilara sozial bat bezala, nun zu beti gora zoaz, eta zure seme alaba gorago joango dira, eta beti etengabeko gorako joera bat duen eskailera bada, ez? Orain, eta hori gertatu zen pasaren mendeko eta hamargarren hamarkadan ere bai, klase autoperzibitu horrek ikusten duna da, goruntz begira baino behera begira ari dela, proletarizatu egiten ari dela. Eta horrek badaka ondorio bat, eta da, mundu guztiak kontziente gara momentu honetan, gure seme alabek eta gure bilobek, gu baino gaizkiago biziko direla. Eskubide gutxiagorekin, ziurtasun gutxiagorekin, baldintza laboral kaskarragoekin, enplegu baldintza kaskarragoekin, eta bar. Eta horre, beldurra sortzen du, inzertidumbrea sortzen du, ezegonkortasuna sortzen du, eta uste dut, ezkerrak nahi baldin badu ongi irakurri. Gertatzen ari zaiguna, fenomeno hori erreparatu behar diola. Ze gertatzen ari da, bere burua klase ertaina duet sektore zabal horrekin. Nire ustez autoritarismoa hortik datorrelako besteak beste. Niretzat oso agerikoa da gauza bat bestearekin lotua dagoela. Ez dut esan nahi klasertaineko, ero berburua klasertaineko duten guztiek eskubitarrak eta reakzionaria direna, baina nola eman zen nazionalsozialismoaren igoera Alemanian? Zer egoeratan zegoen omen klasertaina zen hori? Beldurrarekin, garaiaretan beldurra irautza sozialista zen. Hori zen beldurra. Eta horren, beldur horrek eraman zituen sektore asko radikalizatzera eskubira. Momentu honetan nik ikusten dudana da, klase ertain horrek, inseguridadez beterik dagoenik, ikusten dula bere, nola baitere, seme alabak eta bilobek gaizkio biziko direla, eta eskailera sozial hori desagertu egin dela, ero beruntz begira daudela, rekuperatu nahi dute, hau, psikologiko eta politikoa da, pixka bat
el orden natural de las cosas, ez? Ordenua. Eta horrek eramaten du askok eta askok erreakzionario posizio oso nabarmen batzuetara eta ultraeskuindarrari babesa ematera. Eta hori da gertatzen ari dena. Eta hori da ongi irakurri behar duguna. Zeren eta kuriosoa da gainera langile mugimenduan eta langile auzoetan ze motatako penetrazioa dute. Eta da nolabait ere ordenu bat erori da, ordenu bat eraiki behar da. Eta eskuin muturrak ordenu bat faltsua, reakzionarioa, matxista, xenofoboa, ordezkatzen du. Ezkerrak okupatzen ez duelako interes hori eta jendearen beldur hori. Eta hori da gure lana. Esatea, ordenu bat behar da, noski, baina ordenu alternatibo bat behar da. Ba, nik uste dut, fase historiko honetan berriz ere nire ustez ezkerrak bere errelatua errekuperatu behar. Ezkerrak badu historia bat, eta historia honetan gertatu zaio askotan nolabait ere, bueno, ez duela garbi hitz egin, edo pentsatu izan du duela, ez zela garaia garbi hitz egiteko, edo askotan pasatu gera bloke deitutako sozialista erori zenetik, askatasun demokratikoen eremura pasatzea, ez? Baina ezkerraren gako zentrala da aberastasunaren banaketa. Noski defendatzen dula askatasun demokratikoak eta askatasun zibilak, baina ezkerrak funtsean egiten duen planteamendua da mundua beste base oinarri batzuetatik eraiki behar dela. Hori galtzen balin baduzu, askotan joaten zera askatasun zibil eta demokratikoen defentsara. Eta hori ongi dago, baina hau ezin da galdu gure begibistatik. Honekin zer esan nahi dugu? Esan nahi duguna da, estrukturalak diren gai horiek hor daudela eta guk behar dugula jendeari nolabait ere helduleku sendoak ematea. Gazteek garai honetan oso deskubrimendu semantiko niretzat polita eta esanguratsua jarri zuten zirkulazioan, ez? Eta zen, hau da dagoena. Hori zen kapitalismoaren ideologikoki lortu duen nolabaiteko urrets garrantzitsunetariko bat ideologikoki hori izan da, da hau da dagoena. Eta guk horren aurrean esan behar duguna da, hau da dagoena eta horregaitik aldatu behar da errotik. Zen eta hau oso erretza da. Edo mundua ere ikitzen duzu, jendearen interesen babesak babesteko, edo mundua antolatzen duzu, arriskuan jarriz bizitza, arriskuan jarriz eskubideak, arriskuan jarriz berdintasuna, arriskuan jarriz duintasuna, batzuk eta oso gero eta gutxik batzuk gero eta diru gehiago edukitzeaz. Eta hori da ezker eta eskuinaren leia. Ez dira bakarrik askatasun zibilak, edo beste motatako askatasunak, ez leia hori da. Leia da, zuk nola antolatu nahi duzu mundua. Zeren arabera. Jendeak dituen beharren arabera, edo batzuk dituen interesen arabera. Eta hemen dago eskubia eta ezkerra. Nork esaten du ez dagoela eskubia eta ezker. Noski dagoela eskubia eta ezker. Orduan, nik uste dut, ezkerrak hor, helduleku sendoak eman behar diola jendari. Euskal Herrian dagoen ezkerrak ere, bai. Esateko, bizitza arriskuan jartzen ari gara, mundua gero eta injustuago bat egiten ari gara, gure seme alabek gu baino eskubide gutxiago horrekin biziko dira, alor guztietan, ero hau gelditzen dugu, ero mundu hau gero eta injustuago izango da, eta gero eta insufribleagoa izango da. Eta hori da gu jendeari esan behar diguna. Atera nola beteko egunerokotasunetik, esateko egunerokotasunean defendatu behar ditugu eskubideak, baina pixka bat begira da altxatu egin behar dugu. Ba, momentu honetan, beti da nik, nik dakaten sensazioa da, beti egin dudala ez tabai dau termino ideologiko eta politikoetan, ez? Horain, niri sekulako pena eta aldi berean grazia egiten ditet zuten dudanean, bueno, horain pandemia batean gaude, horain askatasun nazionalak, buru jabetzak, autoetan, ez dute zer, nola, ez dutela, gero eta gehiago dute. Daukagu lehen dakari bat hiru probintzietan, Madrileri errugutuz, jarri ezatela alarma ez daude, bestela ez dakagolako guk tresnarik
Gu ze gera ezgaituak, ze gera adingabekoak. Guri norbaiteke jarri behar dizkigu ez dakigu ze baliabide gu gure bizitza ordenatzeko eta gure bizitza neurriak hartzeko. Burujabetza oso gauza simple bat esan nahi du guretzat. Eta oso horretza ulertzeko. Burujabetza zer da? Nork, zer, non erabakitzen du. Jasta, hori da. Eta guk esaten duguna da, ez gera adingabeak, ez gera ezgaituak, euskaldunak erabaki nahi dugu Euskal Herrian, euskaldunak erabaki nahi dugu dena, dena, porque hor ere badira esaten dutenak, baina ez da bakarrik independentzia bai ero ez erabaki behar, noski, erabaki behar da dena, dena, ados gaude, eta, eta nork erabaki behar du, hemen bizi eta lan egiten duten guztien artean. Hori da gure formula, orduan, burujabetza gure ustez da funtsesko elementu bat, beste motatako politikak egiteko herri honetan, ez beste herri batzuk baino hobeagoa garelako, berriro diot, baizik eta hemen, badagolako indar harreman nahikorik, gauzak beste erabatetara egiteko. Zergeti daude soldata hobeagoak Euskal Herrian beste tokietza batzutan baino. Hemen go enpresarioak jatorra guadilako, badira enpresario jatorrak ere bai, eh? Ez, da, badakazulako hemen, beste abeste sindikalismo da, nazionala eta klasekoa, nola baitere, lortu duna indar harreman ezberdin bat. Eta horrela gertatzen da gauza guztiekin. Ez da hobeagoak, ero guapoagoak, ero altuagoa garelako, ez, da, hemen borroka indugulako, gure buru antolatu dugulako, eta horre permitetzen ditu gauzak lortzea. Eta horretan bai uste dut, eta honekin bukatzen dut, burujabetzarekin lotua beste gauza bat berreskuratu behar dugula gure herriaren zat. Beraiek lortu duten beste efekto bat da pentsatzea, zu galdetzen bai uzu jende oso gazteari, jendeak pentsatzen du daukagula segurea soziala, hezkuntza publikoa, osasun publikoa, horrela beti izan delago. Ez? Hori da jendea, jende belaunaldi berriek hori pentsatzen dute. Ez, hemen, jaiotzen zera eta baduzu. Ez, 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 ez. Hemen hori dago, langile mugimenduak, herri mugimenduak, sekulako borroka indutelako mendetan zehar. Eta borroka egiteari usten zaionean, bere egite dutena da hori murriztu. Eta hori da gizateriaren historia. Borrokak zabaldu egiten ditu eskubideak, borroka uzten denean, beraiek aprobetsatzen dute esparroa berriz ere, beraien esparroa irabazteko. Bordun oso erretza da.